Miren zaldua naiz, zaldua oliden, eta jaionitzan, 1900 eta 57ko maiatzen batean. Nikoro Sarasola Aldaz, eta jaionitzan, 1954ko ekainak 10. 1979an izan zian lehenengo hauteskunde municipala, ezta? Eta justu aita patxi, etorri zitzaizkilean bila alderdi PNV-tik, Euskadiko Ezkerratik eta HB-tik, etorri zitzaizkilean bila zerrendetarako. Eta bea beti izan da oso herrigintzan ibili dana, gauza asko inditu beti zoden. Gauza egiten. Oso aktiboa izan da. Kesi ikastola, kesi ez dakize, beti gauzak antolatzen eta ustez herriarentzako gauzak antolatzen. Eta inkluso Elizako historietan, eta kooperatibako ez dakizer, eta beti izan da tarten, perrekila izan da, guztietan. Eta berak aukeratu zuen, HB-tik. Larogeiko iraile izan zen hori, eta non hori abreu baitu omen zuten, hasi zian jendiak esaten, nik ikusi dut patxi saltatzen, egun hortan eman zuten egunen, eta gauzak, horrela, pizkat desmadratzen hasi zian baite zituen bilera, batzokila iriki berria zeon, elkarte bat, batzokila zena, eta elkartia bezala, gastronomikoare bai, aguantatzen zian, ez dakize, gu gaudenako jonatuta, jendia behiradak eta ikusten zian QHB-ko, hauek, estos han tenido algo que ver, claro. Eta bestela, asmatu. Bolara hortan baita ere, nire aitari zuzenean ere, herriko jende bakarren bat etorri zitzaion, ez zu patxi, nola etortzezea mesetara, daukazu arpegi hori mesetara etortzeko, eta gero gauza horiek egiten ibiltzeko bakizu, hasi zan bera ere, jende ezagunak eta zuzenean, mehatxu horiek, eta juntzian asako zibilizian, basarri guzti miatzen, herriko jendea, orduan. Eta tuzan, handikan egon batzuta, aita etorri zitzaion, mehatxu karta bat, naiz guatzen orduan zan la triplea, Batallon Basko Espainoles, gogoratzen, exactamente zertzen. Eta egun batean etxea jonitzan, eta zeuden danak, ni familiako gazteena naiz. Eta zeuden danak, hor sukaldean, danak, pasatzea hemen. Eta orduan, aitak esan zuen, bildurtuta zeola, jasozula mehatxu bat, paper batean. Baina hori, abogadoekin konsultatu zen, eta esan zuen, olako pisaten dira gainetazko zeak. Eta orduan, zein berdeuta, lasai ez bago, aldein. Bere senarren baztek, amare jubilatuta zion, aita oindikan lanen zaibilen, baina eta nire semea urtebetekoa hartu, zaintzezun, amak zaintzezun arratsaldetan, eta aldein nintzuen hori jotik. Egon txian, hilabete tardio. Hilabete pasa zanen esan zuen, hau ez da, gu hemen ezin degola, eta lasaitu zian, edo pizkat pentsatuko zuen, emurrengo azten edo bueltatu ingo geha, eta hortan geundela, abreu askatu zuten. Gero presan aterazian, gure etaketzula, arrastuik ere jakin, zer ikusirik esan. Baina gero negozioa, hor internetin lan ondoriak egiten zituen. Karo, jendia boikoteatzen hasi zan ez, jendia etzan etortzen. Gehien bat udaleko lanak eta beti bizi guztia beak egin zitunak eta... Baina bero klienteke bai, lanak zeukaten bea eta 3 sementzako. Etiketa bat jarri zitzaion nola bai. Eta jendia kutsizuen herritan horrelakoa dia gauzak.